Kaixo, bideo tutorial honetan saiatuko naiz azaltzen nola funtzionatzen duen Blickbook boton bideokonferentzia. Bueno, hemen ezkerreko panelean ikusten dugu bi pertsona daudela bileran, batetik ni moderatzailea eta hizketan nagoela karratuak adierazten du moderatzailea naizela, eta honek adierazten du pantalla webcam aktibatuta dela eta audioa, eta Celia Artxapanda borobila da ikuslea delako. Bueno, kenduko ditut webcamak pantalla hobeto ikusteko. Celiak ere itzaliko du bere webcama, eta horren azalduko naiz, baina azalduko dute interfazea. Interfazeak dauka alde batetik ezkerraldean panel bat, non agertzen dira erabiltzaileak, eta ikonoen bidez azaltzen dira bere zer erabiltzen ari den eta bere egoera ere bai, posible dut adirazi, esate baterako nik guain jarriko diote Celiak altxatu duela eskua, eskatzen parte hartzea. Estatus honetan posible da eskua altxatu edo, bueno, onartu, txalotu eta bar. Gero beste alde batetik posible da zabaldu txat publikoa, hemen idazten dena joaten da agertzen, eta bakutsak esaten duna joaten da ikusten hor, eta beste alde batetik ere posible da ikusi shared notes, alegia testu bat, testu partekatua, non bakutsak idazten du nahi duna, eta denon artean osatzen da testu bat. Hemen ikusten da testuari formato ematen alzaio, eta testu hori izan daiteke bai bileraren akta, edo proposamenak, edo, bueno, bakutsak egite ditun ekarpenak, oso elemento interesgarria. Eta bai txata eta bai zaren notez posible dira ikusi hemen, edo bildu. Eta baita ere hau ere zabaldu edo izkutatu daiteke. Eta aurkezpena, bueno, hor da txuri agertu beharren agertzen dira elementu hau, baino bigarren horrira pasata ja agertzen da arbel txuri bat. Arbel txuri hori maximizatu daiteke, eta bueno, hemen dira marrazteko tresnak, aurkezleak dituen marrazteko tresnak, koloreak eta bar. Escape eginda kenduko diot maximizazioa, eta orain momentu enten azalduko duze diferentzia dagoen pantailan moderatzaile eta ikusleen artean. 3 elementu dira diferente. Bai akzioak eranztea, bai inkesta, presentazioa edo bideo bat ikustea, hori bakarrik aurkezleak ikusten du, bakarrik aurkezleak ere ikus dezake, parteka dezake bere pantaila, eta gero marrazteko tresnak ere izan daiteke bakarrik aurkezlearena, edo aurkezleak konpartitu dezake, egin dezake, hemen klikatuta, orain ikusten dira bi, horrek esan nahi du edozeinek posible duela marraztu, esate baterako, hori da nirea, eta hemen agertzen da Celia aukeratuko duela beste kolore bat, esate baterako berdea, eta posible du berak ere marraztu. Beraz, eta hemen klikatuta, orduan bakarrik nik hartzen dut ere marrazketaren kontrola. Beraz, aurkezpenak, pantalla konpartitu eta marrazketak moderatzaileak kontrolatzen du nork erabili. Moderatzaileak posible du bihurtu ikusle bat presentadorea, edo baita moderatzailea ere. Orduan presentazio ematen bazaio beste persona bati, beste persona horrek hasiko du aurkezten bere materiala, eta moderatzaileak nahi duen momentua
hartezake berriz presentazioa, eta momentu oro bakarri dago moderatzaile bat eta presentatzaile bat, eta moderatzailea da zuzen ere kontrolatzen duena zeinek aurkezten du. Aurkezlearen ikuspuntutik hauek dira elementu importantenak. Alde batetik, aurkezpen bat jarri daiteke, berak proposatzen du arbeltzuria, baina posible dira aurkezpenak igo. Hemen aurkezpenak igotzeko posible dugu dokumentu bat ireki, eta kontutan izan behar dugu hori bai, denbora desente kostatzen zaiola kargatzea eta bihurtza. Orduan komeni da materiala aldez aurretik kargatuta eukitza, alegia, bilera bat euki behar badugu, edo klase bat eman behar badugu, komeni da materiala aldez aurretik kargatuta egotea. Gero beste kontu bat kontuan izan behar duguna, da posible dugula aurkezpen hori zabaldu eta maximizatu. Bertan posible dugu marrazketa tresna hauek erabili, testu, lerro zuzena, borobil elipsea, triangelu karratua, esate baterako oso praktikoa, zerbait parraforen bat, aturen bat zehaztu nahi badugu, hori bai. Gero komeni da igotzen diren PDF-ak izatea horizontalak, zen eta vertikala badira, pues gero dugu arazo bat mugitzeko. Eskua behar dugu hartu aurkezpena mugitzeko. Mendi pasatzen dugu horri batetik bestera. Kasu honetan dana dira vertikala. Eta gero ikusten dugu hemen ere aukera dagoela. Bideoa konpartitzeko eta inkestak egiteko. Inkestak edo galderak egiteko, bai ez, egia gezurra, 3 elemento, hainbat elemento, edo personalizatzeko inkestak. Eta ikuslek erantzuten dute, eta gero moderatzaileak posible du erakutsi erantzunak. Bueltatzeko arbeltzurira, default PDF hau da arbeltzuria, hemen posible da markatu ikuslek materiala deskargatzen alduten ala ez, hau da materiala borratzeko, kentzeko, eta gero hau ze material dan erakutsi behar dena. Gero bestalde batetik, moderatzaileak posible du kontrolatu bai personalki idatzi txat bat ikusle bati, edo bere estatusa garbitu, erabiltzailea isildu, erabiltzailea bidali bileratik, erabiltzailea igo presentatzaile estatusera edo moderatzaile estatusera, eta hori posible da ere taldeka egitea ikusle guztiekin, mututu ikusle guztiak, esate baterako, edo ikusle guztiak aurkezlea izan ezik, eta bukatzeko beste aukera bat dagoena da, bueno, bai, erabiltzaile guztie posible dira edozein momentuan irten bilera edo gelatik, eta moderatzaileak aukera du bilera bukatutzat emateko. Kasu honetan, bukatuko dut bilera, eta honekin batera bideo tutoriala ere bai.